Bueno, bigarren bidalketarekin arituko gara. Bia tasa ditu eta hau da lehena. Bia. Kaso honetan, plantatutako gaiaren inguruko oinarrizko ezagutzak lortu ahal izateko eduki digital baten sorrera evidentziatuko dugu. Hiru jarduera plantatu ditugu, genialin bidez. Ikusten duzuen bezala, jabetza intelektuala ondo lizentziatuta dut. Bueno, ni Miguel Altunan lan egiten dut, eta hemen ikasgai guztik erronkekin erronkaz baliatzen gara ikasgaiak lantzeko, ezta? Orduan, jarduera hauek modu kooperatiboan lan egitea eskatuko digute, da horretarako antolatu beharra daukagu 4 kideko taldeetan. Hil horretan, bere biziko garrantzia izango du gure egin beharrak eta bete beharrak zeintzuk diren barneratzea eta gure talde kuadernoak eguneratzea eta lan egunkaria Trelloren bidez antolatuko dugu. Bueno, kaso honetan, helburua jarduerak ondo egitea da, eta hori lortzeko erabiltzen ditugun baliabideak, aplikazioak, kaso honetan, urte guztian erabiliko ditugun aplikazioak, menperatzen joatea, ezta? Lehenengoa ikusiko duguna Trello da, gero beste batzuk erabiliko ditugu, Canva, Prezi eta bar. Eta, plantatuko egin beharrak hauek dira, ez? Lehenagoko gaia plantatu duguna da, zer dakigu identitate digitalari buruz, YouTubeko bideo batzuk ikusi behar dituzte, gero galdetegi batzuk erantzun, eta galdetegien erantzunekin, debate txiki bat sortuko dugu ikasgelan, eta hor, konklusio batzuk atera ere, ez da? Bigarren egin beharrean, gaia da sare sozialen arriskua, berriro bideo batzuk ikusiko dituzte, ondoren galdetegi bat erantzungo dute, eta aurreko ataleko bideoak ikusi ondoren, talde bakoitza bere bideo propioa grabatuko du. Eta hemen, aplikazio batzuk plantatzen dira, Loom, Movie Maker, Wondershare, erabiltzeko, dezake beraiek kontrolatzen o ezagutzen daben beste aplikazio batzuk erabili. Hemen, sare sozialetan arriskuren bat agerian jarri edo salatzeko bideo bat egin beharra dago. Hirugarren egin beharra, identitate digitalaren eraikitzen banakako jarduera. Kaso honetan, banakako jarduera da, baina gero ikusiko dugun bezala, txosten batean sartuko dabe ere. Bueno, bigarren bibe, atasan, plantatutako gaiaren inguruko ezagutzetan sakondu ahal izateko eduki digital baten sorrera evidentziatu. Gure kasuan nahi du landu geniali buruz ere, ariketa gehigarri batzuk jarri ditugu, da kaso honetan, lehengo 3 jarduera, eta laugarren egin behar bat jarri dugu, eta izango da txostena eta aurkezpena egitea. Jardueretan, ateratako konklusioak, erabilitako aplikazioak, informazioan nondik atera daben, eta zer baliabide erabili dituzten, eta dena jarri behar dute txosten batean, beraien konklusioekin, eta bar. Eta gero txosten horren aurkezpen bat landu behar dute, bai aplikazio desberdinakin, Canva, Prezi eta horrelako aplikazioekin aurkezpen bat irakasle eta beste taldeen aurrean lantzeko. Kaso honetan oso garrantzitsua da guk guretzako txostena eta aurkezpena ondo egitea eta joaten lantzea, zer dira erramintza batzuk erronketan erabiliko ditugunak urte guztian zehar. Urte guztian zehar erronka bat bukatzerakoan, txosten bat eta aurkezpen bat egin beharko dute. Eta hau izan da dena.